Bizkaiko batzar nagusiek Gernikako arbolaren oinordekoa eman diote Inigo Urkullu lehendakariari, Eusko Jaurlaritzaren buru modura egindako lana aitortzeko. Ana Otadui, Biteri, Bizkaiko batzar nagusietako lehendakariak 5 urte inguruko arets gaztea oparitu dio Urkullu lehendakariari. Gogoratu, lehendakari berriaren zinegitea ekainaren 22an larunbat honetan izango da. Ana Otaduik eskerritzak izan ditu Inigo Urkullurentzako. Gure historiaren lekuko izila eta zoritzarreko garaietan batasunak eta indarrak daukien garrantziaren oroigarria. Dakizu moduan, Bizkaiko batzar nagusiok mimo handiz jagoten dugu gure ikurkutuna eta era egokian aztertu egiten dugu nor izango dan Gernikako arbolaren hartzailea. Egun gutxi barru, Urkullu Renteria lehendakariak bere agintaldia amaituko dau eta batzarretxe historiko honetan aginte makila eskualdatuko dio hurrengo lehendakariari. 2012ko abenduaren 15ean lehenengo aldiz lehendakari jauna zure kargua zintzo betetea zin egin zenuen bertan eta batzar etxeko ohorezko liburuan honela idatzi zenuen. Gure herriaren garapen, askatasun, burujabetza eta bizikidetza nahiak gauzatzea dut helburu. Gernikatik mundura gure nortasuna indartu, landatu eta ereindako gure fruitua eman eta zabaldu. Eta zeure berba bete dozu, lehendakari jauna. Urte hauetan guztietan, Bizkaiko batzar nagusiekiko begirunea eta errespetua azaldu dituzu beti. Eta zentzu horretan oso gertuko adibidea aitatu gura dut. Zure ekimenaren bitartez, batzarretxe historikoaren gune hau babestuta geratuko da, ondoan dakagun eraikinean memoriara bideratutako espazioa ezarriko dalako, eskerrik asko lehendakari jauna. Gernikako arbolak inspiratzen dituen balioen enbasadore handia izan zara eta ziur gaude izaten jarraituko zarela. Landaketa esanguratsuetan buru izan zaitugu, adibidez Auschwitzen, Estrasburgon, Erribera Beitian, Gasteizen, Urduñan, Lekeition edota Trutxiozen bebai. Eta gaur egun bertan dugun Gernikako arbolaren landaketan izan zinean 2015ko otsailean. Gaurko ekitaldi honetan, Bizkaiko batzar nagusitako ordezkaritza zabala batu gara, ni sinistuta nago bakotzak helburu berbera dakagula herritarrek aukeratzen gaituenean eta hori da Bizkaiaren eta bizkaitarren alde lan egitea. Eta lehendakariaren kasuan Holanda, Euskadiren eta Euskaldun guztion mesedetan lan egitea. Esan geinke, lehendakari jauna, herritarrek holantza etortzen dabela, gobernuaren kudeaketa publikoaren gogobetetze adierazleak eta indiziak positiboak baino gehiago direlako. Miresten ditut, kargurik edo arduranik gorenena izan arren, euren agintaldia apaltasunez eta pertsona guztiei tratu berbera emanez beteten daben liderrak. Norberaren aita eta ama nortzuk diren ahaztu ez eta lurrari itxatxita segitzen duten agintariak, herritarren arteko bereizketarik egin gabe. Ideia hori badator Agirre lehendakariak Gernikako arbolari buruz idatzita lagazuenarekin. Gernikako arbolak itzala eman eutzien zumei zein boteretzuei. Benetako euskal lurretan ez halako inoiz gizarte klase bat baino existidu, euskaldunena. Eskerrik asko, lehendakari jauna, eman eta zabaltzeagatik, desbardinen arteko akordiak bultzatuz eta auzolanean arituz, abanguardia maite dauen aintzinako herri hobea itxi deuskuzulako. Eskerrik asko, lehendakari. Hemen, Gernikako zuaizpean, 2012ko abenduaren 15ean zin egin nuen lehen aldiz Euskadiko lehendakaria izateko. Ez nuen inoiz ardura eta ohore handia horik imaginatuko. Hemen, batzar nagusietan, 2012ko lehen egun hartan idatzi nuena, egunez egun izan dut gogoan. Eta buruak esan bezala, hala jarraitzen nuen, Euskalduna naizen aldetik, ohorerik handiena da Euskadiko lehendakari izatea. Gure herriaren garapen, askatasun, burujabetza eta bizikidetza nahiak gauzatzea dut helburu. Gernikatik mundura gure nortasuna indartu, landatu eta ereindako gure fruitua eman eta zabaldu.
Hau izan da urte hauetan nire helburua. Konpromisoa eta norabidea. Persona helburu, auzolana, Euskadi Basque Country. Urte hauetan guztietan, Gernika eta Gernikako arbola beti nirekin izan dira. Bere hazia, sendotasunez, ari da fruitua ematen. Hemen eta baita ere munduko hainbat eta hainbat herrietan ere. Urte hauetan, Euskadiren garapena, askatasuna, burujabetza, bizikidetza eta nortasuna indartu ditugu. Abestiak dioen bezala, mantendu dezagun partekatu dugun helburua, konpromisoa eta norabidea. Eman eta zabaltzazu munduan fruitua. Bihotz-bihotzez eskerrik asko.